Zorionak, gaurkoan ikusi dugu partida ondo atera dela, ezta? Bai, bueno, eskerrik asko. Gaur irabaztea oso garrantzitsua zan. Lehengo asten galdu egin genulako eta bueno, etxeko partiduk irabaztea oso garrantzitsua da eta bueno, behar genuen gaurko garaipena, maila mantentzeko intentzio hortan, hemen galdu ezkeo, ja etxetik kanpo partidu gehiago irabazi beharko genituen eta bueno, oso garrantzitsua izan da. Ikusi dugu hasieratik partidu gogorra izan dela, baina azkeneko minutuak igual gogorrenak edo. Bai, gaurko partida derbia da, Arrasaten kontra beti daukau, ez dakit, pike berezi bat edo, bueno, azken urtetan eukiteun, partiduengatik eta hasiera kaskarra eduki dugu, ez gea erasoan oso fin ibili, baina bueno, defentsan gogor aritu gea eta azkenen partidu ateratzea lortu dugu. Zer moduz zoazte klasifikazioan? Hirugarren goaz, partida irabazita, bueno, hirugarren jarraituko dugu, baina espero dugu atzekok pixka bat urruti uztea eta Arrasatekok liderrak zian eta horrek esan du garaipen zaila zala gaurkoa eta espero dugu morala ematea gaurko partidua. Eta hurrengo partidua? Hurrengo partida Lizarran jolaste dugu, talde indartsu baten kontra, sailkapenen azpikalden daude, baino, daukaten sailkapena, baino bea merezi duen talde bada, orduan, espero dugu handik emaitza ona lortzea eta ea astean zehar lana ondo egiten dugun partida irabazteko. Hombre, ha sido un partido bastante intenso, la verdad es que hemos intentado hacer todo lo posible, pero la verdad es que han sido superiores, lo hemos intentado, hemos bajado el ritmo y al final se han llevado la victoria. Sí, la verdad es que, como he dicho, es un partido intenso, son jóvenes, tienen equipo joven, algunos tienen experiencia, hacemos lo que podemos y bueno, la verdad es que se merecen la victoria. Realmente vamos mejor de lo que otros años hemos sido bastante peor y este año estamos bastante más contentos con los resultados que otros años, entonces bastante mejor, bastante bien. Gaurkoan irabazi egin duzu, ezta? Bai, hala da, bai. Bueno, espero genuen partidu zaila, gainera derbia. Eta bueno, atea da hasieran partidu zaila, eta gero bigarren zatin, lortu dugu pixka bat buelta ematea, defensa gogortzen, eta bueno, azkenen lortu dugu irabaztea. Hasiera hasieratik partidu gogorra eta azkeneko minutuak, ez? Bai, bai, hoi, espero genuen partidu bezala, ez? Beti bezala, oso intensoak dira beraiek, eta bukaeran, lortuko zela irabaztea. Eta orduan, tiro librekin eta hala, azkenen lortu dugu. Zer moduz ikusi duzu zure ekipoaren jokoa? Egia esan oso ondo. Azkeneko partidutan hasi gea hasieran beti oso lokartuta, ez dakit. Eta gaur ere bai ez gea oso ondo hasi, baina bueno, beste partidutan baino hobeto. Eta azkeneko partidutan lortu dugu buelta ematea, kanpon izan ezik buelta eman genula, baina bueno, azkenen bukaeran galdu genuen. Baina bueno, ondo ikusi eta egia esan, ondo egia jolasten eta hala segitzea nik uste ateako duela. Eta zer moduz zoazte klasifikazioan? Orain arte hirugarren eginda zen, beste bat irabazita, ez dakit egia esan nola jarriko gean, baina bueno, nahiko ondo. Eta hoi, lortu behar dugu etxeko danak irabaztea, eta kanpon baten bat irabazten den.